Y para uno que vengo de vuelta, Cities Skylines, azken aurreko saioa, laugarrena. Eta bueno, ikusten duzunez ja pizkatera aldatu dut, herria. Hemen ja petrolioa ja gora doa. Hemen prestatut ere egur fabrikak, egurra lantzeko eta abar. Baita hemen petrolio gehiago. Eta behar bada ingo ditut tren desbioak ona eta lakoak. Pizkat diru arrosten dugunean. Ikusten duzunez ere hemendik eraiki dute nahikotxo guzti hau. Eta estelo batetan zua. Zer diozu. Bueno, oso zertako daude zultzaileak. Prestatu nuen hau, teatro, opera, hemen hau, bueno, en fin, ikusten duzuenez. Ba, bueno, nahiko aurreratu aurreratua, zubitzu hau, ona sarrerak egoteko, hemendik ja gauzak hasi dira hasten. Bueno, pitinka. Nahiko demanda gutxi dago, baina, bueno. Maiz eta hori arazotu bat izan garen zertan, ba, bueno. Pizkanaka, ostia, hemen ez dago... Hemendik hau prestatuko dugu, hor, ze? Estela... Zonalde guzti hau erre daiteke eta ez dugu nahi. Ikusten duzunez ere ja aldatu dut pizkat ultratamenduak. Ultratamendu sistema ja pizkat hobeagora joan gara. Energia, ba, bueno, hau egin nuen hemendik konektatuta dago ona. Eta hau, ba, hori, kriston energi kantitatea ematen digu. Txibarru, egin beharko dut ur garbia eta ur zikina estraitzeko zera. Esto, bai, gutxi barru beharko dut. Lau borgo eta zazpi, lauraro gehi. Gutxi barru ur gehiago bat ere beharko dut. Hemendik, bestela, txarto goaz. Eta bueno, ba, gutxi gora bera. Hori da egin dudana kamaraz kanpo. A ver. Hau usten nabil. Daude hortik. Hau usten. Ondo. Hau usten jarriko dugu. Modikoak, eta hortik hau da gure herriaren birikiak. Hau betetzea, estela. Eta, pues bueno, gaurko helburua ez dago lan helburu berezirik, egia esan da. Ea pizka bat hobetzen dugun hau. Eta trena, ba, igual ona ekartzen dugun, adibidez. Ostia, hor zutea dago. Zubitzaileak. Ea hona ekartzen dugun trena, behar bada. Tren geltokia. Hau kargakoa. Hau da interesatzen zaiguna, 60.000. Bueno, egin dezakegu, baina momentuz, diru sarrera neko desenteak ditugunez, ba... aguantatuko dau. Egia esan da, hau igual... solicitar. Vale, hoi dira ordendu behar ditugunak. Vale. Ondo. Ba, ez ebez. Momentuz ez dugu hartuko. Eta... bueno, hemen pizkanaka badoa, azten. Azten dugunez. Zonalde guzti hau dira etxe zonaldeak eta bar, ba, hori, dena eraikete. Hau ere egin nuen. Estadioa. Honetarako egin nuen zerak, reunilako kreditua, eta hau egin nuen. Eta... polita da, ez pintza, A ver... zerako gomendik egiteko... Ezin dugu egin... polita da, torre de interés alto. Vale, pizkator, ya pizkanaka agora doa. Hemen ez dago elektrizitatea, hostia, que fallo. Hemendik. Eta orain bai. Orain bai.
Ezta, bai, haien artean, bai, ematen du baietz, bai. Ondo, elektrizitatea zeran goaz, ondo, jode, lareun, hostia. Ura da beharko duguna. Zasiko gara hoia, asasoak izan baino lehen. Hora, hemen dijartzen. Eta, konektatzen. Eta, hau, depuradora atxoa, hemendik. Adibidez. Eta konektatzen, hemendik, hortz, primeran. Eta honek inapizko bat, ur arazoak konponduta. Nahi duenean hasiko da, no se encuentra en funcionamiento, bueno, casi. Nahi duenean ja hasiko da lanean, jazta. Eta orain ja 6.000 arte, ondo. Bai, ez ba. Igual pizkat abiadura emango diogu dirua batzeko. A ver. Eta ingo dugu hortik, zera, tren geltokia. Eta lan pizka bat, alde guztietara edo, ona, zonaldanetara, hemendik usten duzun autopista irtera bat prestatu dut ere, hemendik pasatoz, plin plan, eta hemendik ona etorri alzara, eta lakoa. Pizkat, gune guzti hau erakargarri egiteko. Vale, hortz, venga. Ingo diogu hau, ez dakit hemen egin. Ez. Egitekotan igual, hemen izango litzateke tokio berena. Hemen egiten badut, pizkat, zonalde guzti hau ere egurra izango dau. Toko du, eta lan pizka bat. La altura excesiva de edificio. La altura es excesiva. Joder, ese putada. Nik bai, baina ez du urtze. Hori hartzen. Ba, hemenik egin beharko deu. Hortze, hau da berena. Hori da berena. Guzti hau posik, klaro, trena egin diet. Bitu, hau da terraplenatzea lurrenen. Hori ditzen zaio terraplen. Hortze. Zaten kurba... Holantze. Ostia, hau kriston kurba da. Adibidez. Tordun tenak ona etorriko dira baita ere. Digaz bi hau, eta... Eta petrolioa mugituko dugu nire ustez gehi hau. Handa ikusi beharko da, be. A ber, hau, kerriko dugu, erekintxo hori. Zenbat herritar ditugu ja da. 26.000. Ostia, 26.000. 22.000 era heldu behar gara eta ematen digu. Hau, zer da, esporta de conducción materiales para... Osa, hau da, barko, itxasontziak. Itxasontzi baten, Euskal Herritik kanpora, nanarate eta ez dakit nora. Agur zenideak, agur lagunak, agur Euskal Herri osoari. Itxasontzia igual egitekotan, hemen... Eski, hau, hemen itxasontxia egiteko igual gune hau oberena edo, Ez pentsa, zai esango litzateke hautatzea. Ez egin negar, etorriko naiz, egunen baten pozez kantari. Ba, nahiko ondo dago, garbik, ziginkeri... Sistema, ez dakit. Gora Euskal Herri, gora Euskal Herri, gora Euskal Herriari. A ber, guneak bare guztau. Behar bada hemendik ere, etxetxo batzuk erik ez litzateke txartu egongo, zonalde guztau erakargarri bilakatzeko. Bai, lasai. Baina, bueno, ikusiko dugu. Eske, justo orain, txaizitzen movida pizkat eskaz dabil. Baina, bueno.
Gure etxedakio besterekin online erezitzoa egitea. Estar enfermo. Fuente de la vida y la muerte. Una central nuclear de fusión. Venga, barekiko dugu. Eskuara kanpora eta denok korrikara. Mendik. Hortxe, adibidez. Piskate postea jendea. Hau ez dut inoiz frogatu egia esan. Hau frogatu behar dut ere. Hau eguzki panelarena. Ez dut inoiz frogatu hau, eguzki panelena. Bitxia da hori. Frogatu beharra dago. Eskuara kanpora eta denok korrikara. Hospitalea. Hemen egin dugu beste hospitaletxo bat, bada espada. Holan jendea musik jarriko da. Eraikiuntxu bat erre da. Zein. Hori, bale. Bueno, gertatzen da. Trenak badatuzte ona, edo ze. Ostia! Behitu. Nesan eta konturatu tu. Haibala ostra. Inundatu egin da trenbidea. LOL. Inundatu egin du trenbidea. Hamatxo maitia. Zardakar. Txazu. Hostias, ez naiz konturatu horretaz. Inundatu egin du trenbidea benetan. LOL. Vale, trenbideari desbio bat egin behar diogu bai edo bai, osea. Mamma mia. Ez horretaz konturatu. Trenbidea urperatu dut. LOL. Flipotan nago benetan, Bale, hortxe, eta orain ingo duguna izango da aurten. Hau ez erabiltzeko. Eta listo. Horren bai ingo dutela ondo zarkatu hau. Ostia, ez naiz konturatu urperatuta egin utzi dudala errepidea. La basura se acumula. ¿Qué estás comentainen? Eskuara kanpora eta denok korrikara. Vale. Ea orain ondo doazten trena. Ostia, urperatu dut trena, benetan. Bitu, hemen ere urperatu dut, osea. Egin liatu dudan hor momentutxu baten. Eaten baten bat atorren. Baina ez da iratorriko, bai, hombre. Haze pena, horren baten ez iratorriko trenak ikusteko ondo doazten, edo ez? Kago entxotx. Bai, urteratu dut, baina, jode. Bueno, orduntxe, a ver. Benetan, egin dudala trena urperatzea, joder. Flipatzen ari nahi zaren deitlena urperatuta egotea. Baina, bueno,
ikusten dugu gune herria, hor dago trena, alde batera, eta alde bestera. Gune hau neko lasaiago dagoela, baina bueno. Topidea, herria. Baten du pizkanaka gora doala eskaintza maila. Etxeizitza guneak pizkat amaitu egiten ari dira. Hemendik pizkate gatera dezako gube. Behar bada hemendik egingo ditut etxeizitz batzuk gune guzti hau lanak erakartzeko eta bar. Horretarako ondako nuke izan litzateke hemendik errepideak sortzea. Adibidez. Eta orain hemendik joko zuzenean arte volantze. Adibidez, okurritzen zait guztiontara pizkat bizitza pizkat emoteko. Adibidez, eta ja hemen azteko parketxoren bat edo jarriko dugu ondo. Botánico. Venga, hor, polito. Elegante, gracias. Jardín botánico bat hori izango dugula eta eta malomia, listo, ordainduta. Gutxiago, eta gerorako gehiago dekogula. Vale, primeran. Opa, hostia, rotazio hau, ezagutzen. Taia ere, pizkat, gunenetara hurbiltzen garen ondartzetara eta bar. Holan, pizkat turismo erakartzeko nahia, baina, bueno, ez dakit beze nivele arte turismo erakarriko dugun, horrekin. Behar bada hemendik egin dezakegu beste presa bat, pentsa. Hemendik edo, hemendik igual. Eta ere, baita be. Kenduko dugu. Egin daiteke bizkat ura lortzeko. Hementxe, ez dakit. Ura, energia, batez ere lortzeko. Baina, bueno. A ver. Zerandu hau. Vale, momentuz motatzen da, ez dago... Ez deko eskaintzarik, orduan momentuz hor mantenduko gara, behitu trena pasa zanin. Hemen egur guzti hau. Abandonauta, eta hobe, abandonauta. Hortza. Egin dezakegun bakarran ikuste da, pizkat denbora aurrera eraman. Eta dirua batu, momentuz. Ez dago askoz gehiagorik egiteko, orintze bertan. Ostean. Tik doazte trinek. Eta bueno, gutxi gora bera, hau da gaurko saioa, egia esan, daia lortzen dugun ja pizka bat herritar kopurua ja zerkatzea, 30.000 behar dira, hor oso hurbil gaude. Junge. Eta milatik oso hurbil. Milatik oso hurbil gaude ja da, beraz. Hau, bizkanaka, aurrera doala. Ekonomia diru. Behar bada egingo duguna da, zuiltzaile pizkat dekadentzia deko gumen zuiltzaileen aldetik. Igual
hontatik, seguritateagatik, ez besterik. Poliziak nahiko ondo daude, bale, eta ospitalak. Hortze dago pizkate kadentzia, zer da? Krematori da. Gorpuak erratzeko. Ingo dugu, eskarreko gu. Hortze, primera. Ondo, da listo. Ja horrekin pizkatere gehiago datoste, nago eta 1000. Eta jago eta 2000 altzerakoan ja posik, ja utzi dezakegu. Eta 2000 pertsonetara heltzean. Uste hemen pizko bat pikutara joaten ari da, Hau beteta dago, hau ustu egingo dugu. Eta hau jasotzea. Venga. Ondo. Bala, zia, ja, pizkanaka eskaintza. Joango gara orduan prestatzen espera egin dau. Holanda ere, gunetxo hauek prestatzen joatea, bada espada, ez da ideia txar. Bale, Holandia gerorako hau dana presta. Ondo, eta ja pizkanaka gora doa. Ia 2000 urbilde. Ja da, 7.000. Eta 11.000 11.000 zortzireun ia. Bederatzireun. Gaude, oso urbil. Oso urbil. Piskat bera egin dugu. Gora berriz. Animo. Ikasketetan begadera piskat efizientzia falta dugula. Eta 50.000, bai, ondo, primeran. Puerto de carga, puerto. Vale. Eta horrengokoan, zentral nuklear. 50.000. Vale. Orduan, egin ditzakegu portua, kurentze berta. Puerto komerziala eta da, puerto karga. Ja, eta gainera dago presa bat erditik. Osea, horrek be. Nahi, ala ez. Bueno, ikusi behar da nun jarri, baina momentuz ikastolan hemen kiston efizientzia falta dugula. Unibertsitate bat hemendik. Beste bat ametik. Batako bat hementik. Eta beste batako bat hementik. Holan, irakaskuntzan pixka bat aurrera egiten dugun. Eta bueno, hau izan da gaurko saioa, gutxi gora bera. Espero zuen gustoko izatea, horrengokoan pizka bat aurrerago topatuko dugu. Egia esan da. Ezen bat erostea. Erosiko dugu. Erosiko dugu izateko hori pizka bat portu ingurua egiteko eta bar. Eta hau izan da gaurko saioa, 4. horrengoko azkenengoa, pizka bat luzeago egingo duguna. Zuen gustorako eta plazerrarako. Eta espero dut hau gustoko izatea, besteak bezala. Eta besterik gabe, urrengon arte lagunok. Agur.